Kaixo Sevillatik, hemen da berria, bihar Atletikek eta Bartzelona jokatuko duten Espainiako kopako finalaren berri ematen. Oraingo honetan Atletiken hotelean gaude, hemen dago albistea, izan ere Rafa Alcorta kirol zuzendariak hitz egin du, eta Atletiken inguruan dagoen zalantza handiaren inguruan, esan du, Iker Muniainek finala jokatuko duen edo ez, ez dela bat ere ziurra. Gaurko lanzaioaren ondoren argituko direla zalantzak. Jakina da, Muniain atzo errenka jakizela hegazkinetikan eta horrek sortu ditu edo horrek piztu ditu argi gorri guztiak. Dena den, jokalariak oraintxe bertan atera dira paseotxo bat ematera eta Muniain gaur behintzat oinez normal ibili da. Baina Rafa Alcortak esan bezala, zalantzak gero argituko dira. Gracias.